Amarrak eta 6 minutu urte berri honek guztioi eta AC partida ikusi ahal izan dugun Eibarko astelena pilotalekuan urtea hasteko. Batetik Murua eta Gabirondo izan dira, bestetik Amiano eta Eskiroz eta pronostikoak hautsiz 22 eta 21 irabazi dute Muruak eta Gabirondo. Gogora ezagun, binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 7. jardunaldiko 3. norgehiagoka izan dela gaurkoa, urte berri egunez ohiko legez Eibarko astelena pilotalekuan jokatu dena, eta aipatu bezala Gipuzkoako bikotearentzat izan da norgehiagoka. Gogora ezagun, batetik Muruak eta Gabirondok aurreko jardunaldian Eibarko astelenan bertan Zubizarreta eta Arangurenen aurka galdu zutela, eta Amianok eta Eskirozek berriz Barainainen jokatu zuten Salaberria eta Gaskueren aurka, eta hauek ere galdu egin zuten. Egia da, sailkapenaren gorenean dauden bi bikote direla, baina aurreko jardunalditik galtzetik zetozen, eta noski biek garaipena nahi zuten ezinbestean. Partida hasiera benetan elektrikoa izan da, urdinen partetik, batez ere Unai Amiano sekulako ahalarekin ikusi dugu, aurrean ere pilota oso bizi mugitzen, eta Ander Murua, defentsan ongi, baina egia da Unai Amianok ikeragarri behartu duela, gero Arkaiz Gabirondok ere atzean eman dio, nahiko parean izan dira indarrak atzeko kuadro horietan. Josu Eskiroz beti bezala oso egoki eta zuzen jokatzen aritu da, eta Arkaiz Gabirondo ikusi dugu hasieran apur bat kostata, pilota batzuk gora joan zaizkio, tarteka gertatzen zaio hori Gazteluko atzelariari, normala da, jotzailea da, normalean frontisean pilota arrotzera joaten da, eta normala da, azkenean tarteka pilota batzuk ere gora joatea, eta horren ondorioz 9 eta 4 aurreratu dira, batez ere Unai Amianok hasieran eman duen erakustaldia apartekoa izan da, pilotaren bat ere errebotean sartu du, gerria bikain sartzen dio ezkerrez ematerakoan, ezker boleaz ere jokoa azkartzeko eta aurkariei pilota gaiztotzeko gaitasun handia duen aurrelaria da Irungoa, eta gaurkoan ere horixe erakutsi du. 12 eta 6 iritsi dira lehen etenaldira, eta bigarren erdia oso bestelakoa izan da. Nik uste Ander Muruak pauso bat aurrera eman duela, abagune gehiago edukitzen hasi da aurreko kuadroetan, eta egia da, normalean oso pilotaria da Ander Murua, tantoa lantzea gustatzen zaio, tantoa denek landu behar izaten dute, baina bereziki tantoa lantzen duen pilotaria da, eta gaurkoan ikuste apur bat prezipitatuta ere aritu dela partida hasieran batez ere, urdinek abantaila hartu dutenean, eta askoz ere gehiago zirenean, aukerakoak zituen pilotetan edo oso azkar amaitzera joan da, horren ondorioz pare bat pilota edo txapazpira joan zaizkio, eta hor apur bat prezipitatuta aritu dela esan daiteke, baina orokorrean partida egokia egiten ari zen, 12 eta 6 iritsi dira, baina bigarren zatian Amiano eta Eskiroz apur bat pilotak galtzen ere hasi dira, Josuk atzean pare batek galdu ditu, Amianok ere aurrean batzuk, eta horren ondorioz bizirik mantendu dira, 14 eta 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira, hor gainera 10 eta 14 ere hurbildu dira, eta hor da partida beste testu inguru batean sartu da, lehen zatikoarekin ez zuen inolako zerikusirik bigarren zatikoak, eta gainera Murua esaten ari gara, astez aste, gorakada nabarmena egiten ari den pilotaria dela, eta gaurkoan erakutsi du zergatik egiten ari den gorakada hori, halako partidak aurrera ateratzea ez baitago edonoren eskuetan, eta gaurkoan Ander Muruak bere gain hartu du zama partidaren azken zati horretan, eta Unai Amianok egia da, asmatu duela pilota batzuetan, eta horregatik 18 eta 15 iritsi dira aurretik bigarren etenaldi horretara, baina lanean jarraituz Gabirondo ere oso fin aritu da batez ere azken zatian, pilotari galdu gabe oso zentratuta, Eskiroz tarteka behartzen ere, eta horren ondorioz Muruari aurrean abaguneak etorri zaizkio, eta Arrasateko aurrelariak ederki asmatu du tanto guztietan. Horren ondorioz 21 eta 19 aurreratu dira, partida ixteko ere hortxe izan du aukera, Grazia handiarekin galdutako pilota izan da hor aurrean Sotamanoz efektoarekin
txapara joan zaion hori, zentimetro batzuk falta izan zituen, baina benetan hori tanto izan balitz Eibarko astelena erori egingo zela. Hala ere, txalozarta ikeragarriak jodizkiote, txalozarta handiak, baina horrez dute partida isterik izan, azkenerako 20 bana geratu dira, eta, muruaren gantxo bat jada Unai Amiano gero ez du eramaterik izan, eta ondorioz 22 eta 21, balentria handiko ez ikeragarriko garaipena eskuratu dute muruak eta Gabirondo gaur Eibarko astelenan, benetan partida emozionantea izan da, galdutako pilota batzuk ere izan direla, eta apur bat ere Amian hori partidaren gogortze hori, etzaiola ongi etorri esan daiteke, batez ere bigarren zati horretan defentsako zenbait pilota behar bada partida hasieran eramango zituzkeenak, gero bigarren zati horretan ez baititu eramaterik izan, eta, hala ere, partida bete-betekoa jokatu dute, eta hau urteari hasiera ematea, Benetan partida bikaina jokatu dute, eta honen ostean Murua eta Gabirondo 5 punturekin geratuko dira, eta 4rekin jarraituko dute Amianok eta Eskirozek. Gogoratu, Muruak eta Gabirondoko 22, Amianok eta Eskirozeko 21 Eibarren.